udalari aukera hau emateagatik, ez? Guregan pentsateagatik. Gero, zoriondu noski beltzak eta solaskide, txalo bat, ez? Eta ahaztu baino lehen, gainutuzke pixka gogoratu gurekin daramaten 25 urte abesten, pertsonak, izenik ez ditut esango, luzerako izango data. Gero, alboka guztiari, eta noski baietz, lan gogorra egiten dutelako ere bai, Kristina eta Monseri. Eskerrik asko benetan. Gero ere bai, aurten oso urte gogorra izan du da guretzako, eta atzetik lan asko egin duten pertsona asko egon dira, gure 25. komisio hori ere bai, mesedez txalo handi bat berentzako, asko egin dutelako. Eta bukatzeko, emango diot pausoa Mari Carmen Jauregiri hitz batzuk esango dituta. Txalo bero, mesedez. Buenos días.